2021ean gure politika sozioelpresarialen eraikuntza egin genuen eta momentu hartan jasangarritasuna izan zen ardatza estrategiko bat. Hori guretzat pixka bat abentai bat daukagu Mondragon taldean, ze gure printzipiotan ere baita eraikitzen da pertsona zentruan, enpresan zentruan, eta eskuat batean juten gea bai enpresa eta bai pertsona. Iraunkortasun hori ardatza guztietan egiten du, bai finantzia arloan, bai industria arloan, eta kasu hortan, gure kasuan ere, gure enpresak ehuneko industrian arloan gure ehuneko 50ra estrategiaia sortuta daukate eta urte bukaerarako 70ra ere baita ze eraginak eukiko dituzte, ze emisioak eukiko ditugun, ja jorratuta eukiko dugu eta hortik aurrera proiektu desberdinak eraikiko ditugu. Proiektu horiek zertan datza, ba, deskarbonizazio, gure plantak deskarbonizatzea, ekonomia zirkulara, mobilitate sostenibilitatea, olako proiektutan oraintxe bertan ari gara puntua sartzen. Digitalizazioa urteak diela ja lantzen ari garela, ez? Hasieran enpresa guztietan gure produktuetan digitalizazioa sortu genuen, bai sensoritzan, bai gure produktu desberdinetan, datak, nubean, lokalean. Hori ja fase hori aurreratu egin da. Hurrengo fasea, digitalizazio fasea izan da gure prozesun digitalizazioa, ez gure organizazioan eta gure prozesun digitalizazioa, ba, hor robotika kolaboratibarekin, fabrikazio avanzadarekin, fabrikazio aditibuarekin, eta hainbat tresnarekin. Eta hirugarren fasea izan da gure erakundeak ere baita digitalizazioa, bai ziberseguritatean, intralogistikarekin, eta abar. Horik sortu digure baita modelo desberdinak eta gehiago balorea aportatzen gure klienteregi, gure bezeroi. Gure triple bertiza deritzogun estrategia alde batetik unibertsitatea, laguntzen diguna berrikuntza eta garapenean, beste alde batetik zentruak, berrikuntza zentruak, eta hirugarren arloa enpresak direnez. Hau da gure barnea, berrikuntza barnean egiten duguna, baina baita ere berrikuntza irikia daukagu, beste erakunde batzutan ere baita lantzen duguna. Batipat azkeneko 4-5 urte hauetan, Mondragoneko sustapen zentroarekin ere 16 enpresa berrietan inbertsioak egin ditugu, gure berrikuntza irikia hausnartzeko. Honek suposatzen digu gure bezeroi balio erantsi gehiagoa ematea egunez egunen.